Kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Badakigu bakoitzak bizitza gure erara interpretatzen dugula, ezta? Ez dakit, bakoitza daukagu bere munduaren eredua. Baina zer da zenbat eta aukera gehiago izan, libreagoak gara, bale? Orduan zein behar dugu? Guk baditugu beharrezko baliabideak edozein momentuan edo gaigea lortzeko. Galdera hauin behar diozu zure buruari, erabaki honek hurbiltzen hau lortu nahi dudan erantz, edo ez nau hurbiltzen. Demagun aukera duzula parkera lagunekin juteko. Eta zure helburua azterketa bat aprobatzea da eta azterketa ukazu bihar. Zeingo duzu, parkera jun edo egun horretan ikasten geratu? Hortxe duzu erantzuna. Egin ezazu galdera magiko hau, erabaki bat hartu behar duzun bakoitzan. Ez galdu 29an daukagun doako tailerra online. Guraso, irakasle, entrenatzaile edo zeinentzako aur bat daukazutenak zuen kargu. Hor ze ikasiko dugu, burua eta pentsamendua erabiltzen bizitza hobe bat eraikitzeko. Bidali nazu WhatsApp bat.